Kaixo, tira, oraingoan beldurbarik blogerako idatzi duen artikuluan inguruan hitz egitean natorkizue. Eta artikulua maskulinitatearen trampak deitzen da. Bai, trampak. Ze maskulinitateak ere trampa jartzaizkigu. Etengabe, egunero. Trampak. Badakit askotan esaten digutela mutila izatea onena dela. Baino ez. Beraz, nik egunerokoan maskulinitateak jartze dizkigun trampen inguruan hitz egingo dizuet. Eta trampa, ze trampa dira hauek? Normalean privilegio eta abantaiaz mozorrotutako trampak dira. Mutila jaio eta mutila sentitzarekin oso lotuta dijoaztena gainera. Baina privilegio hauek edo abantaia hauek neskekiko berdintasun eza sortzeaz gain, gure izatea pilo bat balitzatzen dute. Maskulinitatearen trampa nagusinetariko bat lehiakortasuna da. Eta etengabe mutila garela demostratzea. Nola ez? Beste dozer gauza izatea txarra izango baliz bezala. Minuturo demostratzen ze maskulinoa garen, eta demostratzen ze ona garen gure burua defendatzen. Beti harrak garela demostratu nahian. Elitzateke hobeagoa izango gertukoak izatea eta bestei beldurrik ez eragitea. Beste trampa oso ezaguna, mutilak oso indartsuak garela dioena da. Superman! Dena dakigula. Baina ez da horrela. Pertsona ahul eta zaurgarria gara. Zaintzen gaituzten pertsona askorengan dependentzia daukagu. Ez gara oro jakitunak. Hau da, ez gara makinak. Ez gara makinak. Pertsonak baizik. Beste trampa bat, sexualitate aktiboarena da. Badirudi beti demostratu behar dugula, beti gu garela ligatu behar dugunak. Beti sexua praktikatzeko gogoa daukagula, sexua praktikatzen dakigula, eta gainera ondo? Eta hemen pornoak min asko egin dugu, Eta ziria zartu egin dugu ere bai. Depende ze porno mota, Depende. Baina zer gertatzen da, askotan sexuan daukagun segurtasun ezarekin. Eta gure autoestimo basuarekin, eta sexualitatearen inguruan dauzkagun zalantzekin, ez daude. Noski, badaude. Bai. Momentuz, hemen utziko dugu. Baina hori bai. Gogoratu, azaroaren 24ean, Gasteizen, beldurbarik topaketan hitzordu daukagula. Ni bertan egongo naiz maskulinitatearen trampa tailerra ematen, horrela jarraituko dugu trampen inguruan hitz egiten. Aio! Trampa trap.